Hona etorri nintzenean bizitzen, lehenengo gauza egingo nuela erabaki nuen euskara ikastea izango zela. Batez ere, errespetugatik. Frantzia biziko banintz, frantsesa ikasiko nuen, gauza bera egin nuen hona etorri nintzenean. Nik esango nuke euskerak aberastu egin duela nire bizitza zentzu guztietan, baina batez ere azpimarratuko nuke bidean zehar topo egin dituen pertsona batzuekin eta pertsona horiek lagundu egin didate eta irakatsi egin didatela euskara maitatzen, eta hori bai azpimarratu nahi dudala. Aitortu behar dugu euskara zaila dela, baina edozein hezkuntzan moduan. Baina gauzak gogotsu egiten baduzu eta maitasunez egiten baduzu, bidea errazten da erabat. Esango nieke euskara ikastea bide polita dela, gainera gero izaten zuen harremanak sendoagoak eta funtsezkoagoak direla, eta gainera azpimarratuko nieke erronka pertsonala hartzen baduzu, gero gozatzeko bidea ere bada.